Kaixo lagunok, zer modu zaudete, ongi etorri egiako liburutegira. Dakizuenez, hau da, liburu baby kluba, txikitatik irakurzaletasuna bultzatzen duen jarduera. Euskeraz, gazteleraz eta ingelesez egiten dugu, eta 0 eta 3 urte bitartekoentzat zuzendua dago. Ondo pasatzeko prest, bai? Dantzatzeko eta abesteko prest, oso ondo zabaldu besoak eta guazen abestera. Kaixo, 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 zer moduz, ni ondo eta zu. Kaixo, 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 zer moduz, ni ondo eta zu. Guazen denok txalbe egitera, la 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 la. La la la, la la la, la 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 la. Guazen astera. Txalo! Bueno, guazen irakurtzera gaurko ipuina. Zoragarria da ikusi. Arrain zuri txikia eta itsasoko abestia. Idazlea da Guido van Gerekten eta argitaletxea da Ibai Zabal. Guazen irakurtzera, gainera sorpresa bat du. Entzungo duzue berehala, ikusi. Arrain zuri txikia pozik esnatu da. Eta bezlari alaiarekin hasi du eguna. Ikusi, entzun. Abesten ari da gure arraina ikusten? Entzuten da baiet? Goxo dago, itsasoan, alde batetik bestera. Dordokak melodia jostalaria abestu du. Bai soinu divertigarria, esan dio arrain zuri txikiak kontentu entzungo dugu dordoka? Igerian dago, berdea da bai, eta zior lagunak izango direla. Olagarroak burbuiak egiten ditu abestu bitartean. Hau zoriona hori entzutean, ara ze koloretakoa da olagarroa? Morea. Da zenbat hanka ditu? Aber zenbatuko dugu, bale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Aber mugitu ea nola egiten duen olagarroak, ara. Eta bere abestia? Burbuiak entzuten dira, bai. Ipuin berezia da, ezta? Itsas zaldiak hotzeria du eta abesterakoan atxiz! Egiten du doministiku. Aber zuek nola egiten duzu? Txiz! Bai! Hemen dago gure itsas zaldia. Bere lagunekin doa, bai? Izurdeak indartxo egiten du txistu, eta arrain zuri txikiak kilimak sentitzen ditu. Aber kilima horiek, aber, tiki, aber. 1, 2, 3, 4, 5, nire eskuak non daude, hemen, kilimak, ahori zurde. Itxastrikuak, doinu berria kantatzen diardu. Arrain zuri txikiak ere ikasi nahi du. Koralen atzean jarrita hobeto entzungo duzu. Gomendatu dio itxastrikuak adeitzu. Ikusten ze koloretakoa da? Arroxa, bai, eta borobila, bai. Arrain zuri txikia igerian hurbildu da soinu berezi horietara. Sekula ez du entzun, hain kanta ederra entzungo dugu. Ze polita den, itsasoa entzuten da, eta zer dago? Organo bat, ara! Neuk egin dut uretako organoa da. Itsasizarra bere asmakizuna erakustera, etorri da ikusten duzue? Denok etorri dira kontzertura! Kanta dezagun itsasoko abestia elkarrekin. Zatoz eta abestu ozen gurekin. Beno, agur esango diegu, ezta? Agur! Beste bat arte! Beno lagunok, agur esateko unea iritsi da. Baina agur esan baino lehen, beti bezala, zabaldu besoak eta guazen abestera.
Agur, agur, agur denoi, laster ikusiko dugu elkar. Agur, agur, agur denoi, laster ikusiko dugu elkar. Mila esker eta elkar ikusiko dugu Donostiako liburutegietan. Eskerrik asko! Agur!